Borpaldeneri eta ongi etorri saio berezi honetara. Hilabetero Nimu kolektiboaren laguntzarekin jaiak antolatzen ditugu Donostian Bukowski klubean. Performantziak, kontzertuak, budkeriak, giro bero bat. Gure taldea Donostiara joan da gaurko saioa zuzenean grabatzera eta bakarrik utzi naute bulego ofizialean, barkatu bai, esaten didate Mr. Dick iritsi dela Donostian. Mr. Dick, bai, entzuten hauzu? Bai, entzuten zaitut, bai! Ondo zaude, Mr. Dick? Noski baiet, topera, guazen Bukowskira, Mr. Dick, it's come back! Yeah! Bueno, Mr. Dick ikusten dugu, ikusten aldu zuen bezala sasoi handi batekin joan da Donostira, zorionak Mr. Dick. Esaten didate orain bai, sukaldariak prest direla haien errezetak aurkezteko gure saioan. Bai, Patxi, entzuten hauzu? Sí, te oímos, sí. Zeran zaudete, ongi? Bien. Aquí, trabajando un poquito. Sí. Badut galdera bat, zergaitik insektoak zerbait berezia egin dizuete edo? Trabajar con ellos, cocinar con ellos es francamente una de las cosas más creativas que yo personalmente he podido hacer. Es un ingrediente maravilloso, muy rico nutritivamente, muy rico en cuanto a sabor también, y tenemos la posibilidad de hacer infinidad de platos. Prácticamente toda la gastronomía mundial se puede adaptar a lo que sería como ingrediente el insecto, los artrópodos en general. Patxi, egia da intsektoek engantzatzen dutela edo? Sí, como ejercicio de libertad que es, engancha. En cuanto empiezas a comer insectos, te van dando ganas de comer un poquito más. El proceso además de cocinado hace que las proteínas se concentren, por así decirlo, se hidrolicen y se conviertan en eso, en proteínas que el cuerpo con el tiempo te va pidiendo a un poquito más. Eta nola hiltzen dira, Patxi? Bueno, realmente no se matan, los insectos nada más se desactivan. Nosotros lo que tenemos que hacer es someterles a un proceso de frío. Uno de los grandes problemas que hay a la hora de cocinar y de trabajar con insectos es la fuga. En un recinto como puede ser una cocina, el tener una fuga de 27 saltamontes es bastante peligroso. Mila esker, Patxi, usten zaitut, zurekin hartuko dut berriro, orain arte. Bueno, muchas gracias, Jokin, hasta otro día. Agur! Berri handi bat Mr. Dick Le Bukowski klubera doa eta taxi batean txartu da, orain, irudiak zuzenean. Ai, Donosti, ze politaren beitu, hor, lakontza. Ai, baina zeitxuzia, hor daude obretan, grua bat zeitxuzia geratzen den. Grua bat, ondortza batean, hori zeitxuzia da, denetan, ez zait gustatzen. Zelako giro, giro beroa behitu zenbat neska eta mutila, adin guztietakoak. Zatozte Bukoi, Bukowskira! Bai, Mr. Dick utziko dugu bere performantzia preparatzen beste berri bat, harremanetan sartu gara gure Iago Bartekin. Iago, entzuten hauzu? Bai, Jokin, problemari gabe. Bai, entzuten zaitut, bai. Zergaitik ez zara burt jaiara joan, Iago? Joder, badakizute, Donostin da eta ni ez naiz ateratzen Bilbotik. Eta nola egiten duzu orduan burp jaia ikusteko? Bueno, problemari gabe, etorri naiz ona ETB-aren aurrean eta trapi bat egingo dut frekuentzia hartzeko eta zuzenean ikusteko. Ikusiko zaituztet primeran. Ados, Iago, orduan usten zaitugu suerte hon. Bale, txao! Bueno, ea Iago Bartek lortuko duen ala ez ETB-ri frekuentzia txupatzen. Orain, Donostira goaz gure sukaldariekin.
Bai, Patxi, orduan, hau dela gutxi, omenaldi bat ukan duzu ez da? Los primeros y los únicos que hemos intentado y hemos conseguido presentar estos platos haciendo todo lo que es el proceso completo. Es decir, desde la cría y desarrollo de los insectos, de los artrópodos, hasta su presentación como producto alimentario en la mesa de un restaurante o de un establecimiento hostelero o lo que sea. Se alimentan a base de semillas, se alimentan a base de tubérculos, de hierba, no comen absolutamente nada de lo que los seres humanos solemos denominar basura. Por supuesto, al no comerlo tampoco lo son. Ez dira zuen garajetik ateratzen, beraz? No viene de nuestro garaje, ni del sótano de nadie, ni de la comunidad de vecinos de turno. ¿Puedes coger la sartén, por favor? Siempre sí. ¿Vas a platar ya? Eta zer iruditzen zaie Berazategi, Arzak, olako sukaldari ezagunei? Bueno, no sé personalmente lo que opinará Juan Mari Arzak. ¿Qué pueden opinar ellos? Deberían probarlo, indudablemente. Bai, barkatu Patxi, baina Mr. Dick iritsi da Le Bukowski klubean. Bai, Mr. Dick, entzuten hauzu? Bueno, agur, eskerrik asko. Mr. Dick? Ez, irudiz ez. Ez, irudiz ez. Ok, ez da, ezar gertatzen, orain Iago Bartekin egonen gara, sekulako instalazio bat egiten ari da Bilbon. Iago, entzuten hauzu? Bai, haupa, Gabon. Zer egiten ari zara? Ba, behitu, hau frekuentza hartzeko eta beren frekuentza tramankulu hau montatu dut. Ba, honekin irudi hartuko dut eta beste honekin soinua eta holan problemare gabe. Ondo pasatuko duzu, ez da? Bai, eta ez pentsa, denetarik hartu dut, momentu hon bat pasatzeko, garinban, ere gauzatxoak. Suerte horiago eta espero dut lortuko duzu. Bai. Bale, itxen, behitu. Hortze zaudete, alpa joki! Ikusten zaituztet. Ze ondo? Wow, zorionak, Iago! Bai, eskerrik asko, joki. Bueno, Azten da festa! Gero arte! Wow, zelako jendea daukagun gure taldean. Antena kutre bat, telebista zahar bat, eta sistema berriak inventatzen telebista edukitzeko. Jarraitzen dugu eta Donostiara goaz Bukowski klubera. Gaurko taldea The Spartans deitzen da eta Getaro igorri dugu Le Bukowski ostatura gaurko taldea elkarrizketatzea. Bai, Getaro? Entzuten hauzu? Bai, kaixo Jokin. Bai, hemen gaude Bukowski tabernan. Bai, elkarrizketa hasteko prest. Venga, agur. Bueno, hemen gaude, The Spartans taldearekin. Iparraldetik datoz, eta, gaur Jokinek bidali dit elkarrizketa egitera, nik ez daukat ideia handiri, baina zaiatuko naiz. Tirata, lehenengo galdera ez daukat duda bat. Zuek kloroformarekin arazoren badaukazue edo nola da historia? Ez, mesedez, aipatu genuen jada, Maianarekin hitz egin nuen, hori buruz ez genuela gehiago hitz egingo. Prozesu batean sartu geha ere entzun aldizkariarekin horrelako rumoreak zabaltzeagatik eta eskatuko nizuke mesedez horri buruz ez hitz egitea. Ondo da. Bukatuekin hitz egin beharko duzu eta okerrago izango da. Ondo da, barkatu orduan, Bueno, orduan beste modu batean egingo dut galdera. Zuek zarete hola vintage, ez? Vintage rollo hori eramaten duzue. Ez dakit, ni oso modernoa konsideratzen naiz. Berez egiten dugun musika hasi ginenean oso rompedor edo gaztea zen eta horretan segitzen dut. Ni ustez vanguardia musika honetan dago eta ez zu bezalako gazteak entzuten duzuten arrabotsa eta horrela gorrak gelituko zarete. Batez ere tunda horrekin eta... Bale. Galdera normalagoak egingo ditut orduan, Entzun dut hortik kontzertuaren bitartean, edo kontzertua eta gero twist lehiaketa bat egin behar duzuela, ez? Hori zer da, emakumeak dantzan ikusteko, edo nola dijoa asuntoa?
Bueno, emakumeekin, gainera generalean twist lehiaketa baino gehiago slow bat egiten dugu, hori zuretzat oso aproposan ustez. Zeren hor normalki aretoa banantzen dugu, neskak alde batetikan, mutia bestetikan, eta gero denak elkartzen dira eta denak elkarrekin, eta hor neuzez roioa izango da bai. Bale, orduan geldituko naiz lehiaketarako, irabazten dudan edo. Zer da, saria? Saririk badago? Bueno, lehiaketaren saria ez da neska bat, baizik eta trofeo bat. Bale, berdin du. Ez da neska bat, ez du gehiago jakin nahi. Flipatuta gelditu naiz hor momentu batean, zuen dokumentazioa pasatu didate, eta 10 diska inguru, en plan, hola, tori diskak. Eta gero enteratu naiz diska bakoitzan abesti bat bakarrik dagoela. Badaukagu ere manager bat, ehuneko 60 hartzen diguna, beraz gastu handiak ditugu, benetan, berez horrelako taktika komertzialak eraman behar ditu, bestela gauzak oso larri gabiltzate gaur egun. Orain hitz egiten dezula managerrari buruz, esan diate, desastre hutsa dela, zuen managerra, eta ni, esan nahi nizueke, eskaintzen naizela zuen managerra izateko, botazazue tipe jori, eta hartu nazazuen ni, jende asko esautzen dudala hemen Euskadin, eta joder, txitxarro jasberri, hola, diskoteka guapoetan kontzertuak egiteko aukera izango duzuela nirekin. Bueno, eskerrik asko, etortzagatik, eta mil esker guztioi. Zuen kontzertua astera doa, beraz. Aurrera kontzertua! Bai, mil esker Getaro bikain elkarrizketa. Eta orain gaurko artistak baratik hurbilduko dira eta intsektuak dastatuko dituzte. Lourdes. Y cuando llegas al bicho... Txupatzen hasi, hartuta txupatzen uste bat. Jateko da. Dena jateko da. Eta badugu ezagun bat hemen Euskal Telebistakoa, Alberto Arrizkorreta, Txiloeren errealizadorea. Aupa Alberto, Gabon? Oso gozua. Primerakua eskorpioia. Goxua. Mila esker, Alberto, ondo segi. Agur. Bai, eta orain jarraitzen dugu elkarrizketa batekin, Nimu kolektiboa, Getaro, zure esku. Bai, Gabon Jokin, bai, hemen gaude Bukoskita Hernan, hemen jarraitzen dugu, hurrengo taldearekin, Jokin eta Borja, ni fu ni fa DJak dira, eta... Nimu DJak dira. Eta, badirudi hemendikan aurrera, beraiek izango dira Burf jaiak antolatzen dituzten bi pertsonak. Bai, egia da hori? Bai, hori da ideia, bai. Hori, hilabetean behin, Burpekin elkarlana gauzatu nahi dugu, eta bai, 3. astebururo, den Lebukowskien festa egiteko intentzia daukagu, bai. Bale. Eta, ze motatako festak izango dira horiek? Musika, proposamen ezberdinak, DJ-ak, kontzertuak, pixka bat formatu nahiko librea eta divertigarria. Bale, eta ze motatako musika entzungo dugu gaur gauean? India, elektronika, rock and roll pixkat, ez dakit, musika divertigarria edo alaia, eta Donostian taberna gehienetan entzuten ez den musika. Ja, super guai, ez? Ja, eta ez da gongo bakalao eta olako gauza, niri gustatzen zaizkidan gauza hauek? Ez, printzipioz, makaiurik ez dugu karri, baino saiatuko gera zerbait jartzen zurekin ondo geratzeko edo. Jode, zer gaur roiazo eukiko egun gaur, lehenengo talde moñas, gero DJ moñas, zer da, zer roi, berdin du. Galdera pixkat pertsonalago bat egingo dizuet, bale? Neri izugarri gustatzen zaizkin neskak, eta Donostin begiratxo bat bota dut, eta ostras, ikusi ditudan neska batzuk, itzadin pixkat, neskei buruz.
Bueno, nik uste leku guztietan bezala bat denetari dagoela, ez? Ba bai, Donostin badauden neska politak, baina bueno, beste lekutan ere, ez? Nik Bilbon ikusten ez dituan neskak ikusi ditut hemen, Titiak, ipurdiak, Jesus, Dios. Bilbotarrek ez dute berdin esango. Bilbon ere baduen neska politak nik uste. Donostian agian politago, baina hori donostiar batek esan da, ez da gehiegi. Bueno, niri interesatzen zaidan gaur gauan zehar neskaren bate aurkeztea eta ber zerbait sortatzen den horre, bai? Mesedea egingo didazu. Bai, aurkezteko ez dugu 1, 2, 1000, nahi duzunak. Eskerrik asko mutilok. Bueno, hauxe izan da guztia, eta honekin amaitzen dugu, Jokin? Bukatu dut, hala, moztu. Bai, Getaro zorionak eta espero dut benetan ligatuko duzula Donostian. Orain jarraitzen dugu Iago Bartekin, esan didate arazo tekniko bat bazuela bere tresnarekin. Iago, bai Iago, entzuten hauzu? Soinurik ez? Joder! Galtzen dut, Joder! Galduko dut, Jokin! Entzuten didazu galduko dudala, Dios, galdu dut! Joder! Galdu dut, ostia! Ai, gaixo, Iago, esan didate diendea Le Bukowski klubean ari dela sartzen eta Maiana Agorodi sarreran daukagu intsektoak diendeari ematen. Opa, eskerrik asko. Sí, eso es. Yo también pues voy y vuelvo a diario. ¿Te gusta lugar probateko? Gracias. Hemen. Venga, ves usted. Hemen dituzu? Bai, come. Gusano bat probateko? Gusano bat probateko? Bai. Bi ere. Bai, bat hartu zurekin. Bi ere. Baina, biak ere, Mira, hau. Intsektuak duenik. Zemen, zani bera dugu. Dios! Bai. Txaria dira? Gaunak dira. Bai? Hemen dauzkazu Santa Monica. Esto goxua. Emate dute... Komerazio, kortezaz ezkerdez. Bai. Burua. Zerren burua? Santa Monica. Ojo berratu. Barron behitzu beste bat uste. Eskerrik asko. Zuri burpen. Gure publikoak insektuak jaten, honegin familia eta orain burp jaia hasiko da Mr. Dickek dena emanen du. Goazen. Hartu nire esnea! Zuen nire esnea, bai, zu!
Barkatu arazo tekniko bat daukagu, ikusiko dugu orduan Maianarekin. Bai, Maiana? Bai, ez, bat daki, ez da entzen, ez. Jo beto. Eta horrein gita. Haupa, Getaro. Donostiko neska? Bai, superko egitak. Hostia, jarri naiz, en plan... Bai, titiro diak, Ostra, eta ikurdia, bueno. Onak. Mugitu dezake superrabola begira baukati arazo bat irudiarekin. Apur bat, esker. Eskuin? Bueno, espero dut sistema konponduko dutela, Iago Bartekin jarraituko dugu, atera bide on bat lortu du gaurko saioa ikusteko. Venga, joder. Gelditu. Igual hauek? Venga, gelditu, mesedez. Naskanta dukonek benetan, Ailegatzen naizen jai amaitu baino lehen, la hostia. Venga, joder. Ai, gaixo Iago jaia hasi da Donostian, ezin dut gehiago jaiara, joanen naiz, orain teledeportazioa. Eta bai, hemen amaituko da gaua Donostitik, bihotzetik, agur!